nik uste dut, bueno, ba, greba orokorra lan molde bezala edo borroka molde bezala, bueno, ba, egun ere badaukala bere eragina, badaukala, bueno, zera, erabili dezakegula ez da, gaur egun ere, izan ere, bueno, ba, pentsatzen dut, badaukala bere eragina jendartean, ez? Batez ere kontzientziazio mailan eragiteko, zera, mobilizazio mailan eta hola, ez? Esan, pentsatzen dut ere, bueno, pues, gaur egun badirela bestelako tresna batzuk igual eraginkorragoak izan daitezkenak, batez ere, bueno, ba, desaktibatzeko pizkat jendartean eratua dagoen individualismoa eta batasunaren behar hori, ez? Eta iruditzen zait, pues, esaterako elkartasun sareak antolatzea eta lekuan lekuko, bueno, ba, egitasmo zehatzak, ez? Ba, pizkat jendearen beharrei erantzungo diotenak, pues, horiek ere behar beharrezkoak direla protestarekin batera, ez? Pizkat osagarri protesta eta bueno, ba, jendearen beharrei erantzutea eta batez ere, ba, elkartasuna edatzea burka. Bueno, ba, agian egia da egoera asko aldatu dela eta tamen esan dezakegula grebak ere euren funtzioa aldatu egin dutela. Baina bueno, guk uste dugu, ba, oraintxu inbat urtetan zehar jendeak kalean galdutako esparru hori berreskuratzen hasteko, holako reedukazio bat, berreskuratzen hasteko, ba, erramita bat dela greba bat antolatzea, jendeari ere, bueno, kalean egiten den lan hori hurbiltzen dio. Eina handi batean, ba, komite edo greba komitean esarturik badaude, ba, bueno, jendeak ikusten du, ba, bueno, zelan jartzen dien kartelak, propaganda zelan egiten den, nolako lana dakarren horrelako konpromiso batek, eta bueno, nik uste hori jendeantzako, ba, garrantzitsua dela, gero, ba, hori, zuk esan duzun, ezta, gerora zer egin behar dugun jakiteko. Lehenik eta behin jendeari, ba, kalea hurbilarazi berriro, ze azkenengo goi egutea hobetan igual, ba, arlo, gizarte arloan eta neko bueno, galtzen joan da, hein handi batean, eta orain txutokatzen da, ba, etxeetan hainbat urtetan egondako jende horri, ba, kaleko putxoa zein izan behar duen erakustea berriro. Jendea ikasi egin behar du, bai gazte eta bai eta helduek ere, eta horren ildotik, ba, bueno, guretzako greba, ba, bai, gauzte ona da, egin behar dena, noiz behinka, gero ikusiko dugu zenbat egin beharko litzateke, baina orain txu hori garrantzitsua da. Gero hemendik aurrera zer egin behar genukeen, ba, bueno, zaila da, ezta. Egia da, borroka aukera bakarra dela. Aldi baten, ba, sistema berak eta estatua berak ez dutelako atzera egingo. Eta hortik aurrera, ba, makina bat gauza sortu daitezke, berriak edo aspaldikoak direnak, eh? Ba, Barakaldon badirez, ba, bueno, langabetuen asanbladan esperientzia hori aspalditik dago, oraindik ere mantentzen dena, eta agian ere, ba, bueno, garguneko egoera ikusirik, ba, igual langabetuen asanblada bat egon beharko luke Euskal Herriko herri bakitzean.